Esan bezala, López Basaguren jauna dugu gaur gurekin Euskal Herriko Unibertsitateko Konstituzio Zuzenbideko katedraduna, ongi etorria izan zaitezela gure batzordea, eskerrik asko, zure parte hartzeagatik, dakizun bezala zure agerraldi egiteko 15 minutuko epea izango duzu, gutxi gora bera, eta gero hitza emango diogu legebiltzar taldei. Beraz, López Basaguren jauna nahi duzunean, zurea da hitza. Eskerrik asko, Presidente Andrea, eta egunon guztioi. Eskatu didazue ona agertzea enplegu publikoaren legea zuzentzeko aurkeztu diren bi lege proposameni buruzko nire iritzia eta nire azterketa egiteko, eta saiatuko naiz hori egiten, baina aurreratuko dizuet nire iritzia bai bi proposamenen aurrean guztiz erabat negatiboa dela, bai ikuspegi juridikotik uste baitut ez direla zuzenak juridikoki, eta euskaldun, euskaltzale gisa asko importatzen zaidana, hizkuntza politikaren ikuspegitik ere uste dut ez direla egokiak, eta orain azalduko dut bai atal batean eta bestean zergatik uste dudan hori. Zergatik ez dira zuzenak aurkeztu diren lege proposamenak ikuspegi juridiko batetik? Ez dago zalantzatan lanpostu publiko bat eskuratzeko euskararen ezagutza eskatu daitekela, hori guzti zilegia da, hori ez dago kolokan, baina zergatik horrek esan nahi du lanpostu guztietarako euskararen ezagutza eskatu daitekela, nik uste dut juridikoki argi dagoela ezetz, eta zergatik gertatzen da hori. Kontuan izan behar dugu, hainbat hizkuntzetako sistema demokratikoetan gertatzen denaren kontra, gurean erabaki berezi bat egin zela, estatutua onartu zenean, eta izan zen euskara hizkuntza ofizial gisa deklaratzea lurralde osoan, baita euskal hiztunik ez zegoen lekuetan, edo euskal hiztun oso urriak zeuden lekuetan ere. Eta horrek ondorioak ekartzen ditu. Ikusi dut batzorde honetan jada behin eta berriro aipatu dela 1981ko 46. Konstituzio Auzitegiko epaia, eta beraz horretaz ez naiz gehiegi luzatuko, baina ikusi dut bereziki proportzionaltasunaren printzipioa aritu zaretela, eta naiz eta Eusko Abertzaleen talde parlamentarioak aurkeztutako lege proposamenean aipatzen den beste printzipio bat nik uste dut hortik abiatu behar dela, eta bada arrazoizkotasunaren printzipioa. Ez da bakarrik proportzionala izan behar dela euskararen ezagutza eskatzen denean, baizik eta arrazoizkoa ere izan behar dela. Eta kontuan izan behar dugu, Konstituzio Auzitegiak hori aipatzen, printzipio hori aipatzen duenean, aipatzen du zergatik arrazoizkoa izan behar den halako hizkuntza baten ezagutza eskatzen denean, eta besteak beste esaten du eta azpimarratzen du kontuan izan behar dela katalanaren erabilerak autonomia erkidego lurralde osoan duen erabilera. Beraz, erabilera, benetako erabilerak markatzen du esan dudan arrazoiagatik, markatzen du zer egin daitekeen, zer den arrazoizkoa eta zer ez den arrazoizkoa. Kontuan izan behar dugu, esan dudan bezala, hainbat hizkuntzetako sistema demokratikoetan bakarrik adierazten da edo aldarrikatzen da hizkuntza bat, hizkuntza ofizial gisa, lurralde horretako hiztun guztiak edo ia gehienak edo gehienek hizkuntza hori hitz egiten dutenean. Eta horren arabera normalean salbuespen urri batzuk kenduta, halako eta federazio multilingüeak dira horretarako adibiderik importanteena, normalean hizkuntza ofizial bakarreko sistemak izaten dira, eta salbuespenetan, oso salbuespen urrietan, izaten da bi hizkuntzak era berean ofizialak. Eta horretaraino eramaten da printzipio hori, Suizan gertatzen den bezala, hizkuntzak hurbilen daudenean, aldarrikatzen dela zein den hizkuntza ofiziala baita ere, udalerri mailan, eta izan daiteke elebidun diren kantoietan, udalerri batean hizkuntza bakarra izatea alemana, eta ondoko
udalerrian frantsesa izatea hizkuntza ofizial bakarra. Eta printzipio hori da eskualdetako eta eremu urriko hizkuntzen Europako kartak ezartzen duena. Lehen artikuluan esaten du nola ulertu behar da eskualdetako edo eremu urriko hizkuntza erabiltzen den lurraldea, eta esaten du justifikatzeko, beraz, har daitezke neurriak, justifikatzeko besteko hiztun kopurua duen hizkuntzaren geografia eremua. Eta 7. artikuluan esaten du, geroago, eskualdetako edo eremu urriko hizkuntzei dagokienez, hizkuntzok erabiltzen diren lurraldeetan eta hizkuntza bakoitzaren egoeraren arabera. Hor daude bi printzipio horiek, arrazoizkotasunarena eta proportzionaltasunarena. Beraz, bi printzipio horiek esartzea ez da Espainiako Auzitegi Konstituzionalak hartu duen kapritxo bat, baizik eta oso errotuta dagoela sistema demokratikoen errealitatean. Eta hori da hain zuzen ere gure autonomia erkidego barruko araubideak ezartzen duena. Estatutuaren 6. artikuluak argi esaten du politika bultzatzeko, euskera erabiltzeko aukera izan ditzagun herritarrok esaten du aniztasun soziolinguistikoa kontuan hartuta ezarri behar direla halako neurriak. Beraz, egoera soziolinguistikoa, errealitate soziolinguistikoaren arabera har daitezke zilegiak diren neurriak eta horrekin loturik ez daukaten neurriak ez dira zilegi izango. Eta hori da legedian ere, estatutua eta gero legedian garatu dena. Euskararen legean, Euskal Funtzio Publikoaren legean 86an, eta azkenik orain eztabaidatzen ari garen zuzenketak planteatu diren zuzenketak aztertzeko Euskal Enplegu Publikoaren legean ere. Eta bide horretatik abiatu dira urte hauetan guztietan baita ere erregelamenduak. Hortik abiatu dira, eta 87an oso dekretu importantea onartu zen, hor ezarri zen garai hartan deitu zena halabeharrez bete beharreko derrigortasun indizea, gero derrigortasun indize gisa bakarrik aipatzen dena, eta dekretu importante horren zuzenketa oso importantea eginda orain duela ez dira oraindik 2 urte. Eztabaida luze baten ostean, eta orduan harritzekoa da zergatik orain bapatean aldatu nahi den horren beste kostatu zen ezartzea eta onartzea kostatu zen dekretu hori. Askotan esan da, edo batzuk azken garai hauetan esaten dute, derrigortasun indizea badela gutxieneko indizea, baina ez goitik ezarritako muga bat gainditu ezin daitekeena. Eta nik aipatu behar dut, gero hastia baldin badugu, gero eztabaidan aipamen gehiago emango ditut, baina nolabait autoritate interpretazio bat ekarriko dutona, Josu Erkorekak 1986an idatzitako artikulu batean kontuan izan behar dugu garai hartan Josu Erkoreka zela IBAPeko zuzendaria eta beraz guztiz hurbiletik lotuta halako prozesuekin eta aipamena luzeagoa da, baina esaten du sistema hori derrigorrezko indizea dela sistema osoaren gangaren giltzarritako bat. Eta beraz, argi dago hori dela gehienez eta gutxienez ere bete behar den ehunekoa administrazio bakoitzaren lanpostuetan euskararen ezagutza eskatzeko. Sistema, derrigorrezko indizearen sistema ez da perfektua, oso malgua da alde batetik ekuazioa ikusi da urte hauetan oso malgua da euskara eskatzearen alde,
baina baita ere badu kontrako muturrean baditu baita ere gaitzak udal txikietan bereziki euskal hiztunak gehiengo sendo bat denean ez du inolako zentzurik udalerri horretako lanpostuetan mugak esartzea gehiengo hain sendoa eta hain handia denean. Orduan, malgutu daiteke sistema hori bai alde batetik eta bai bestetik, baina oinarrian oso gauza importantea ekarri zuen derrigorrezkotasun indizeak. Eta da segurtasun juridikoa ematen duela. Eta aurkeztu den lege proposamen batean hori erabat baztertuta gelditzen da. Eta segurtasun juridikoa baztertzeak ondorio kaltegarriak ekartzen ditu baita ere segurtasun juridikoa baztertu nahi izan duenarentzat. Eta hori historiak demostratzen du hala izan dela. Zer eskatu behar zen 1987 aurrera indize horrek ekartzen zuen errealitateak aukera oso zabala eta oso malgua ematen zuen administrazio guztietan bermatzeko euskal hiztunek, euskal herritarrok, euskaraz hartatuak izateko administrazioen aldetik dugun eskubidea egoki erabili ahal izateko. Behar zen alde batetik errespetatzearekin batera, behar zen barruko antolaketa lana, eta hori da administrazio askotan egin ez dena. Beraz, gaur egun praktikan ematen diren indizeekin, soberan antolaketa egokiak egiten baldin badira, soberan bermatu daiteke euskaldunok dugun eskubidea. Beraz, galdetu beharko genioke gure buruari zergatik orain bapatean 2004ko dekretua eta gero orain bapatean olako aldaketa egin nahi izatea legean. Sistema hori legean esartzea ezen batere txarra izango. Alde batetik, beraz, legearen mailan esartzea indizea egoki izango litzateke nire ikuspegitik, baina ez indizeak esaten duena eta esartzen duena urtzeko. Argi dago, eta horretan ez naiz hartuko, nik idatzi nuen egunkarietan idatzi nuen artikulu bat, argi dago zeren ostean datorren aldatzeko proposamen hauek zerta datozen. Eta bada, hori oldarraldi, euskararen kontrako aipatu den oldarraldi, omen den oldarraldi judiziala. Nik idatzi nuen, eta banan garai hartaraino, egun hartaraino, emanak izan ziren epaiak banan aztertuta, demostratu nuen zergatik hori ez zen egia, ez zen zuzena. Ez dago inolako oldarraldi judizialik epai horietan euskararen kontra. Epai horietan izan daitezke epai batzuetan agian gehiago besteetan baino, izan daitezke juridikoki eztabaidagarri diren gaiak. Baina ez euskarari dagokionez. Zeren oinarrian badago arazo bat. Eta bada administrazio gehienak, administrazio importanteenak, derrigorrezkotasun indizea ikusi dutela, erreferente minimo gisa, baina administrazio gehienek gainditu dute indize hori. Beraz, zergatik uste dut bata zein bestea egin diren proposamenak juridikoki ez dira egokiak. Egia esan da, idazkerari erreparatuta, Eusko Abertzaleon taldeak aurkeztu duena, hitzetan ez du arazo konstituzio kontrakotasun arazorik sortuko. Hor gertatzen dena da, eta hau Katalunian azken hamarkada hauetan askotan erabili den bidea hartu dela, eta bada, hitz ederrak erabiltzea beste zerbait esango balute bezala, horretan esaten aipatzen da arrazoizkotasun printzipioa eta proportzionaltasun printzipioa, baina justu kontrako helburuarekin. Eta hori azkenean pasatuko luke inolako arazorik gabe nire ustez konstituzio auzitegiaren kontrola hasieran, baina gero epaile arrunten eskuetan utziko luke
kasu bakoitzean eta kasuismo batean sartuko ginateke, eta are gehiago, nik uste dut, epaile arruntek eremu zabalagoa izango lukete, benetan ikusteko erabilera kontuan hartuta, eta ez indizea desagertzen delako, ia arrazoizkoa den administrazio batek ezarri duen ehunekoa edo ez. Eta EH Bilduko talde parlamentarioak aurkeztu duena, nik uste esan dudanarekin ez dela zuzena juridikoki lanpostu guztietan euskararen ezagutza derrigorrez eskatzea. Egia da gero hor egiten dela joku bat alde batetik printzipio nagusi gisa, printzipio orokor gisa, ezartzen da plaza guztietan, lanpostu guztietan euskararen ezagutza eskatuko dela, eta gero egiten da hor joku bat, baina geroratze, salbuespen, eta azkenean ondo ulertu baldin badut, eramaten gaitu orain indarrean dagoen indizeak esartzen duen egoera berbera. Orduan, nik ez dut uste. Eta gero amaitzeko, hizkuntza politikoaren hau oso laburra izango da. Hizkuntza politikaren ikuspegitik zergatik nire ustez ez dira egokiak planteatzen diren lege proposamenak. Oso labur esan da, lehendabizikoa. Euskal hiztunen komunitateak behar duenari ez dio inolaz ere ezer onik ekartzen. Ez dio hiztunen komunitateari inolako onurarik ekartzen. Hori, gero bada hor bereziki eta honetan fokalizatu nahi nuke, bada hor arrisku oso handia. Euskerak ahultasun handiak ditu, gure hizkuntzaren etorkizun latza izan daiteke, ez dakigu gaitasunik izango dugun etorkizunean euskararen iraupena ez epe laburrera, baina erdiko epera eta epe laburrera gai izango garen euskararen iraupena bermatzeko, ahultasun handiak dituelako edo dugulako hiztunen komunitate gisa. Duela gutxi argitaratu den liburu batean oso argi gelditzen da, euskal komunitateak edo euskarak duen sendotasunik handiena dela nolabait babes soziala. Eta atxikimendua deitzen ohi dena. Eta atxikimendu horren oinarriak aztertzen direnean liburu horretan, gauza bat ikusten dugu, atxikimendua babesten dutenon ehuneko oso altua da, ez alde ez kontra daudenak. Eta beraz, nire zalantza da, ezote dugun, ez ariote den ahultzen euskarak etorkizunera begira duen sendotasun ia bakarra, azken urteetan hartzen ari diren neurrien bidez, orain proposatu diren neurrien bidez. Nik uste urte hauetan, eta honekin amaituko dut, urte hauetan eman den nahi ditugun ahultasun guztiekin, baina eman den aurrera pausu sendoa, eta gaur euskerak duela 6 hamarkadak ez zuen indarrik baldin badu, izan da adostasun transversale batean oinarritu delako hizkuntza politika. Eta abertzaleen artean bakarrik hizkuntza politika, hizkuntza egin nahi den eta egiten ari den hizkuntza politika oinarritzen baldin bada bakarrik abertzaleen arteko adostasun batean, botuak dituzte alderdi abertzaleek, gehiengoa dute ganbera honetan, beraz, egin dezatela, baina onartu beharko dute horrek ekarriko dituen ondorioak. Eta gizarte demokratikoetan, gizarte zabala, gizarte irekiak diren neurrian, herritarrok baditugu baliabide ugari esartzen dizkiguten eta gure gustuko ez diren esartzen dizkiguten neurrien aurrean, eskapatzeko bete beharko dugu ezinbestez denean. Lanpostu bat eskuratu nahi badugu, baina gero jende hori behartzea
euskera erabiltzen, euskera bere sentitzea, eta nire unibertsitatean dugu adibiderik argiena. 30 urte inguru izango dira, irakasle izateko plaza guztiak, salbuespen urriak kenduta, euskararen bidetik doazenak. Duela gutxi, eta honekin amaitzen dut, orain euskararen ardura nagusia duen pertsona batek, ni presente egon nintzen bilera batean, kesu agertu zen, esaten, eske nire fakultatean, euskeraz ikasten duten ikasleek ez dute haien artean euskeraz egiten. Eta are txarrago, lerro horretan euskeraz eskolak ematen dituzten irakasleek ez dute euskeraz egiten. Beraz, mota horretako hiztunen komunitatea nahi dugu, hori da nire ustez hizkuntza politikaren ikuspegitik pentsatu eta aztertu beharko genukeena. Eskerrik asko, López Basaguren jauna.